Opa Joseba, egunon berriz Galdamesetik. Hemen Artesoroan gaude badakizu Robert naizela eta gaur ikusiko duguna izango dira udako barazkiak. Eta erregea, pues noski, tomatea da. Baina birlandatu baino lehen, ikasi behar duguna da nola babestu botikari gabe. Eta botikari gabe babesteko izan behar duguna da olako estruktura bat. Da euria, jausten diren euriak, ez bustitzeko tomatea. Bustitzen baldin bada, hostoetan izango dituen espora guztiak, mildiu esporak, sortuko dira eta orduan gaixotuko da tomatea. Eta ureztatzerakoan, ureztatuko dugu azpitik. Orduan ez dira bustik hostoak. Birlandatzeko, gutxi gorabehera, 2 lerro sartuko dira. Eta planta bakoitzaren artean distantzia izango dira gutxi gorabehera 40 zentimetro. Eta gero behar ditugu ere bai tutoreak. Haunditzen direnean lotzeko. Eta kultiboan zehar kudeatu behar duguna da enborra. Enborra bakarra guk usten dugu. Kimatu behar dire, hosto bakoitzatik sortzen diren kimu berriak. Eta hori egiten da astero. Orain tokatzen zaiguna da piperra. Piperra mota asko daude, baina iaia guztiok gauza bera behar dute. Ditugun baratxetan 2 lerro izan behar ditugu eta bakoitzaren artean distantzia izango da 40-50 zentimetrotan. Normalean, piper italianoak edo Gernikakoak baldin badira, pues ez dute behar tutorerik. Baina erretzeko piperrek bai behar dutela tutorea, astunagoa direlako fruituak. Babestuta dagoen lurrarekin ez dugu ureztatu behar, ez dugu ezer ez egin behar, usta bakarrik. Holan, ikusten duzuen moduan, errez. Izango ditugu uztailatik aurrera, eta azaroan edo abenduan, ez baldin badago izotxaldirik, jan dezakegu mengo piperrak. Hemen ditugu lekak edo indabak edo olakoak, ezta? Kasu honetan, lekak eta indabak iaia gehienetan behar dute tutoreak. Baina, barietate desberdin batzuk daude, motzak direnak, laburrak direnak eta ez dute behar tutorerik. Orduan, lan askoz gutxiago da eta guretzako oso ondo moldatzen da barietate honek. Orduan, egingo duguna izango da, betiko moduan, txorko eta ereindu. Kasu honetan ereindu, ez da birrandatzen. Eta txoko bakoitzaren artean neurriak 25 zentimetrokoa. Hartzen ditugu batzuk eta botatzen ditugu, baina botatzen ditugunean gero estaltzeko oso geruza motza izan behar dute. Bestela ezin dute sortu. Iaia estali eta justu. Eta kito. Lekekin eta indabekin sorpresa dugu, oparitzen digutelako nitrogenoa. Doainik finkatzen dutelako airean dagoen nitrogenoa eta ipiniko digute lur zoruan. Orduan, abonu organiko onena izango da. Orain jorratuko ditugu kalabazak, pepinoak eta kalabazinak. Hasiekin edo landarekin egin ditzakegu. Hasiekin baino askoz arinago da mindegi bat egitea. Zergaitik, zen eta apirilan egin dezakegu eta ja maiatzan prest daude, olako tamainoekin, birlandatzeko. Aldatzen dana bakarrik da marko de plantazion, zen eta adibidez kalabazek behar dute esparru handiagoa kalabazinak edo pepinoa baino. Hasiko gara kalabazekin, orduan, batetik bestera metro bat izan behar dute. Botako ditugu eta ere ez dugu estali behar asko. Orain, landare txikiaren txanda. Birlandatzen dugu, betiko moduen, eta orain importantea da babestu. Zergatik, zen eta bareek jango dute. Metodo desberdina daude, baina guk erabiltzen duguna da errautza pizka bat bota. Ez gainetik, inguruan, errautzarekin ezin dute zeharkatu. Eta ez baldin badute zeharkatzen ez dute ailegatzen, orduan ez dute jango. Hori da truko bat. Beste bat izango zen artemisia landarea erabili. Da usaintsua, usain gogorra duen landara. Eta usain horren esker, bareek ez dute topatzen kalabaza. Orain tokatzen zaie pepinoi. Baratxo honetan,
1,20 zentimetroko zabalera, hor, bi txorko egin ditzakegu, bai ereintzeko edo bai birlandaketa egiteko. Kasu honetan birlandatuko ditugu, baina gauza bera izango zen. Bai kalabazinak eta bai pepinoak. Eta landare batetik bestera 50 zentimetro. Venga, Joseba, agur bero bat Galdamesetik. Hurrengotan, gai interesgarri bat jorratuko dugu. Agur!